ezberdinetakoak diren arren, egun osoan tiroka elkarri pasata gero, gauetan elkartzen dira elkarri bertzotan egiteko. Eta distantzia bat hartzen dute beti, ze amezketarrak ez du bere burua ezagutarazi nahi. Entzun bai, baina ikusi ez. Bueno, da, Alkainek Tolosar bi daroaz botillero. Da, Tolosar eskolatua ziren, batak argi, linterna batagaz argi egiten eban, da beste batek takigrafiatu egiten zituen, entzuten zituen bertsoak. Orduan, eta holan, aileguziakuz, bertso hori. Orduan, Alkain gaztea, aion baia izango da, da hartzainan hori izango da, Da honek bertsoa, gehiago die. Gehiago die, 3 egun behintzet egin ebezan, 3 egunekoak jasota dagoz. Baina gu batzuk, 4 bat kantatuko dut. Gu 2 eguneo. Artzain jatorra zuzina dela lendabiziko egunez, gau guzi hartan nere bihotza jardun zitzaidan esanez. Nola bertsoa kantatzen zendun, bihotzan agintasunez, gaur ere pozik jardungo naiz ni zurekin anaitasunez. Alkainerekin ez tezu izango, ezertan eren astea, Euskaldun jator eta garbia, zera dela ikustea. Penagarria hau da bakarrik, alkarrik tiroz astea, ezer kulparik izan gaberik, tiroka bata bestea. Artzai jatorra azkenekoan notizi bat det zuretzat, nik bezelaxe pena izango dezula iruditzen zat. Bihar goizean Bizkaia aldera joan beharra daukat behintzat, agur sendotan aitasuna izan euskaldunarentzat. Alkain gaztea nik aditu det, honela nere artean, zuk diozunez bihar goizetik, ez kaudela alkartean. Ongi badakit ni triste, triste zu ingurutik joatean, ez algera degu alkartuko berriz olako batean. Ez zuten berriz elkartzerik izan. Bi tolosarrak gero Otxandioko Olaetako Santa Cruz mendian hilko zituzten. Alkain bizirik itzuli zen gerratik, baina amezketar hartzaiaren arrastorik ez omen zuen inondik atera izan. Urandun bait, ez zen bizirik atera. Espainiako Gerra Zibilak Hego Euskal Herrian ilunpen luzea eta itua ekarri zuen. Nekez eta bildurpean hasi zen burua jasotzen, eta kutsu politikoa izan zezaketen aipameni xumeenak, euskera bera ere bai, mosten zitzaizkion bertsolaritzak, makinei kantatzeko, ez zuen bederen debekurik aurkitu. Eta ona pasarreik, Sigma makina ospetsuari, josteko makina Sigma ospetsuari, zelago propaganda eginotzen. Iragarkien tartea. Una komunera jomba. Hain da jostailu zorak garria geure eskuetan hartzean,
Usteko gogorikan ez dator behin josketari heltzean. Udaberrian bizi leizkenak hor dauden negu beltzean. Hau gertatzen da sigma makina aurkitzen ez dan etxean. Sigma jabeak irripar gozo nun naitan agertutzen du. Bere menpeko pitxi horretaz inora ezin aldendu. Familitako urre kutsada hau burutikan ezkendu. Sigma makina erosten dunak zoriona erosten du. Hierre inozue, Dano akaso makina oz, Parra ez da zoriontzu. Igual, makina, igual, premiñemo gaden zoriontzu izateko. Hierri ze falta den. Makina erosik da, gazta. Dago. Ez da eskosi. Ez da berandu, sekula, sigma bat erosteko. Gerra edo gerratik iesi, ez ezik, emigrazioa bezeban jente gitxi aldendu Euskal Herritik eta mundu zabalera bialdu. Atzerriko bertsolarien artean, atzerrira joandakoen artean, Pedro Mari Otaño dugu adibiderik gorena. Argentinako onbua izeneko zuhaitz batean, Euskal Herriko beste bere zuhaitz ezagunen ordezkoa ikustera banantza, eta begira zelan kantatu eutzen onbuari. Txabolomboko onbulaztana maitatzen zaitut gogotik, eta bihotza erdibitzen zait joatian zure ondotik. Nere burura ekartzen dezun oroimen gozoagatik. Zure itxura nahi det ikusi, ez dizut eskatzen frutik. Ni hemen bizi naizen artian, arren egon zaitezutik. Nere lagunik maitatuena, onbulaztana zuzera. Argatik nator zure kolkora, ni malkuak isurtzera. Iduriturik naramazula atariko intxaurpera. Beti izango zaitut goguan, baina joan naidet ostera. Euskal Herriko zuaizpe hartan nere ezurrak guztera. Azkenean ez eban Pedro Mari Otaño gametzori bete ala izan. Ia zain zuzen, 100 urte hil zala, 1910 maiatzean. Jose Manuel Etxeita, Bizkaiko mundakar nabigatzailea, ez zan emigratzaile behartsua edo pobrea. Itxasuan kargu handia geukita, Manilako alkate izateraino heldu zen. Mundakatik atera eta Manilako alkate. Baina, hala ere, herri eta berri minak ari ere etzion barkatzen. Begira bestela, mendearen hasiera inguruan, nola kantatzen duen bere amarekin gertatu zitzaion kasu erdiragarria.